Egunon guztioi, udala hauteskunden testu inguruan eta Aiaraldean egiten ari den jarraipen bereziaren testu inguruan, mahai inguru berezi batzuk egiten ari gara herrietan, aurten Arrankudiaga Soio eta beste herri batean bakarrik egingo dugu. Eskerrik orduan beraz, eskerrik asko bioi, Urtzi eta Txutxiri parte hartzeagaitik eta aukera hau emateagaitik. Eta besterik gabe, hemen daukagu Urtzi Bergara EAJ-ko alkategaia eta Txutxi Arisnabarreta EH Bilduko alkategaia eta egungo alkatea, hemen Arrankudiaga Soioko udalaretoan, eta astera goaz, aurkezpena eginda. Bakoitzak egingo du legegintzaldiaren amaitzar den legegintzaldi honen balorazioa, orduan Urtzi zuri emango dizut lehen hitza. Nik udaletik kanpo egon naizenez, orain arte egon diren zinegotxiekin hitz egin da, kontutan izan da COVID-aren egoera, zailtasunak ekarri dituztela, bai Arrankudiaga Soioko udalari eta beste udal batzuei. Beraiekin jesarrita, bai komentatu didate, udala osinburun ipini duela, gogo osoak, eta beste eginkizun batzuk alde batean gelditu direla. Bai ikusi dela azkenengo 6 hilabetean udala martxan ipini dela, 4 hilabetetan 2 altxizketa aldizkari publikatu dituzte, eta hori ikusi dira zenbat proiektu edo zelako proiektuak dituzten urrengo urterako. Batzuk urteak daramagu gainera Iberlanda Uribarriko espaloia eskatzen, eta badirudi hori beraien altxizketa aldizkarian agertzen dela. Eta Txutxi, zein da zure balorazioa? COVID pandemia balditzatuta hasi ginen, baina lan handia egin dugula uste dut. Azken baten punta-puntako administrazioa aurreratu eta eraginkorra sortu dugu. Eta gero inventarioak egin ditugu. Bide publikoen inventarioa, baserrien inventarioa, herri basoen inventarioa, eta energia, efizientzia eta aurreratze arloan ere egin dugu bidea. LED sistema jarri, fotovoltaikoa, geotermia eta abar. Eta gero, herri basoen kudeaketa plana ere egin dugu, 20 urterako plana, eta hainbat sortzietarean landaketak egin ditugu ere, bertako espeziekin, eta gero Iberlandako parkea hori bizikalitaterako oso importantea da, eta hor, argiteria berriztatu dugu, eta baita ere, pantrak eta kalistenia instalazioak jarri ditugu, gazte egiten nerabei begira batez ere, eta gero, pandemiaren arazoa gaindituz eta material gabezia gaindituz, osinburu amaitzeko puntuan daukagu. Gaineratzekorik nik uste dut baliabide guztiak edo baliabide gehiengoak osinburun ipini egin direla, eta nik uste dut beste gauza batzuk kanpoan gelditu direla. Azken ordura arte ez dira etxe bizitzaren gestioak egin edo etxe bizitza posible egiteko urratsak ez dira eman, eta nik uste dut hori beharrezkoa dela urrengo urteetarako. Etxe bizitzan kontuan egin duguna da aurrelan administratibo soziala, eta egiteko puntuan daude, eta aurrerantzean hasiko dira obrak. Eta alde batetik kooperatiba etxe bizitzak, eta beste alde batetik baita ere alokairu etxe bizitzak. Eta, nire ustez osinbururen kontuarekin kudeak eta gaintasuna erakutsi dugu, eta nik balorazio positiboa egiten dut. Guri gehien kezkatu gaituena osinbururen inguruan, lehenengo momentutik esan gendun, ez egoela viabilitate planik, eta hor, eskerrak Europatik etorri direzan fondoak lagundu gaituztela, ze bestela izugarrizko kostua izango luke udalentzat, ezta?
Bai, horregatik aipatu du kudeaketarena. Guk Osinbururako ia €1.000.000 euro lortu dugu diru laguntzetan, 3 laguntza lineatik, bai Euskal Jaurlaritzako liderretik, Diputazioko kontu energetikoengatik, eta gero Europako Next funtzetatik Madrilen bitartez, eta horretarako izugarrizko lana egin behar da. Ez da bat ere erreza, eta ez dakizen bat milaka udal presentatu dira, eta gu lehen 10 artean gelditu gara. Horrek kriston kudeaketa lana ezikitzen du. Bueno, bain balorazioak eginda, hurrengo legegintzaldirako proposamenen artean, zeintzu dira zuen proposamenak, bai azpiegitura arloan, ogasunean eta enpleguan. Bueno, guk azpiegituretan betidanik etxe bizitza eduki dugu buruan, etxe bizitza zuzena, udaletxetik kudeatuta. Mugikortasun jasangarriari garrantzia ematen diogu, bai Uribarri eta Iberlanda tartekoa, baina bai uste dugu beste auzo batzuk, Zubitxu eta adibidez aukera eman bar zaiola, eta zelan ez Nerbioiko parke lineala, ezta? Hor Araba partean aurrerantza doa, badirudi hurrengo urteetan Ugao eta Rigorriagarekin lotu egingo dela, eta nik uste momentua dela bai Foru Aldundiari eta bai Eusko Jaurlaritzari hori exigitzeko. Gero beste proiektu batzuk dauzkagu mendean, ez da? Kantxa berriztatu egin behar da, eta hori piniko ditugu gure gogo osoak. Aipatu dugun Osinburu, amaituko da, datozen hilabeteotan, da hor egongo dira elkarbizitza espazio bat, egongo da antzoki bat, egongo dira ikastaroa, tailerrak eta egiteko aktibideak egiteko leku zabal bat, ikasgune bat, gimnasio bat, izugarrizko aurrera pausua izango da. Gero Soiloko udaletxea goitibera eraberrituko dugu, atxetako lokal soziala ere, eta bolatokia ere berriztatuko dugu, ezta? Gero uraren kontuan ponpatze estazio bat erekiko dugu Zelaikon, dago proiektua eta dana, hori berela erekiko da, eta horrekin behintzat Urpasuergoko uraz hornituko dugu ia Arrankudiaga osoa, ezta? Gero etxe bizitza kontuetan, bai, etxe bizitza kooperatiboak daude kooperatiba sortuta, inskripzioa zabalduko dira ekainean, eta 24an egingo dira etxe bizitzak. Eta lokarikoak horre hitzarmen bat dago Eusko Jaurlaritzarekin, eta hori ere datozen urteetan egingo dira. Gaineratzekorik edo urtzi? Bai uraren inguruan, bai komentatzekoa zen, pasadan legealdiko eztabaidan, hor bai badirudi eztabaida zabal bat izango zela herrian edo referendunez, bat egingo zela, azkenean referendun hori ez da egin, Urpartxergoarekin konbenio bat sinatu egin da, edo Partzuergoan sartu egingo gara, nik uste dut hor buelta bat eman bar zaiola zelako kondizioetan sartzen garen. Bai, Partzuergoan sartuko gara, herri guztia sartu diren baldintzetan, baldintza berberat dira udalerri guztientzat. Hor kontua da, Diputazioen aldetik ez da jartzen maiganean saneamentu kontuak, Galindora doan kolektorea hori eraikitzeko dirua, eta tartean standby horretan gaude, eta hor behintzat akordio batzuk, hitzarmen bat egin dugu, behintzat aurreratzeko uraren kontuan, eta gero integrazio ondoko kontuak orain egiteko. Horregatik esaten nuen pizkat, gauza bat da ur hornidura, eta beste gauza bat da urfekalak edo nora doazen. Orduan, guk ez daukagu edo Ugao edo Arrigorriaga edo Basauri dauzkaten aukera horiek. Orduan, horregatik esaten dut konbenioa berriztatu edo behiratu barko litzatekela, seguk ez ditugu beste udalerri batzuek dauzkaten aukera berdinak horren inguruan. Bai, eta gero, guk hor tema horretan baita dugu oinezkoen da bizikletazko bidea, hori plan ziklablea bizkaikoa, behingo zamaitzeko, baina hori ere Diputazioan eskuetan dago, guk borrokatzen jarraituko du, hori exigitu, ze orain dela ja 8 urte edo egina egon behar zen, ezta? Eta beste alde batetik baita ere herri antolamendu plan orokorra, hori redatzatzen hasiko gara, eta etxe bizitzetan aipatu dudana, horiek ere hor gaude hasteko prest. Salto ingo dugu gizarte politiketara, batez emakumeen eta gazteriaren arloetan, zein proiektu duzu esku artean? Guk ja duela, nik uste dut pasadan legealdian martxan ipini izan berdintasun plana. Berdintasun plana diru laguntza eduki zuen uste dut Emakundetik eta Eusko Jaurlaritzatik,
plan hori behintzat nik udaletxetik joan nintzenean, esen martxan ipini, legealdi honetan bez, eta nik uste dut, hor martxan ipintzeko momentua dela, ziurazki berriro begiratu beharko litzatekele, ezta. Gazteriaren inguruan, 10-16 tarteko gazteak, ez daukate horrelako leku bat edukiteko, ezta, orduan, gaztelekua egitea proposatzen dugu. Eta, gero kontutan izan behar dugu gure nagusiak, ezta, beraien egunerokoa, eta beraien egoerari, ez, jarraipena egin behar zaie, zelako diru laguntzak daukaten, sobre todo, bakarrik bizi diren pertsonentzat. Bai, guretzat zaintza komunitarioa, babes soziala eta berdintasuna gure banderak dira, ezta? Eta kolektibo zaurgarrienekin elkarlanean arituko gara, elkartasunetik arazoak konpontzeko, aurre egiteko, zentzu horretan egoera ekonomiko larrian daudenei hobariak eta salbuespena zerga eta tasetan, gizarte laguntza zerbitzuekin aurrera egingo dugu, kooperazio komunitarioan laguntzak ere, eta, foro soziosanitarioaren parte zen ari gara oso aktiboan, eta gero bai konsultategi medikuan, hori medikua eta erezaina egunero egotea ere borrokatuko dugu. Gero, gure ikuspegi feminista txertatuko dugu gure udalgintzan, eta parte hartzea beste gure ikur bata, eta lankidetza hitzarmena iraunkorra ditugu herriko elkarte eta talde guztiekin. Nik hor bai esan behar dut, bai gobernuan edo bai oposizioan egonda, zeuguk esan duzuna, apur bat medikoa eta erizaintza egunero Arrankudiagan egoteko, Arrankudiagako ambulategian egoteko, hor eskuti joango garela, arazo barik, ezta? Nik uste dute hobekuntza ona dela herriarentzat. Bai, eta guk gizarte politiketan garrantzia ematen diogu baita ere enplegu kontuari, ezta? Eta enplegua batez ere gazteriari begira, eta hor eskualdeko lanbiderekin elkarlana egiten dugu, horko planean sartuta gaude, baita gaztedi planean, eta baikilako industriagunearekin daukagu olako hitzarmen iraunkor bat, eta hitzarmen horren parte bata enpleguaren kontua baita ere. Bale, nik hor bai, zurekin bat natore enpleguaren asuntuarekin. Nik uste gaztedi plana gainera garrantzitsua dela gure inguruan, eta posten hau barruan egotea, aurreko legealdian gainera kanpoan gelditu zen udal bakarra Arrankudiaga Zoiokoa izan zen, eta nik uste dut bakiolako hitzarmena positiboa dela, eta arbideko enpresekin hitzarmen hori saiatu beharko litzatekela lutsatzen, ezta? Bai, nire ustez badaude hainbe kontu, non beste kontu batzuetan adostasunik egon esarren behintzat, ados gauden kontuetan guk beti dauzkagu zabalik gaude elkarlan burutzeko eta batera lan egiteko. Eta kultura eta euskara arloan zer dakarkizu? Guk kulturari dagokionez, guk ja gobernuan egon ginenean, betidanik horrelako feriak, ezta, antolatzen genituen. Nik uste dut horrelako feriak ambiente ematen ziela herriari, birritan egiten genuen urtean, eta nik uste dut hori berreskuratu beharko litzatekela. Gaztetxoentzat, adin gaztetxoentzat jolastxokoa sustatuko dugu gizarte kultura elkartearekin bat, apur bat koordinatuta, ezta, beraiek zehoz ere antolatzen badute, udaletik solape hori ez egoteko. Euskarari dagokionez, behin UEMarekin sartuta egonda, ezta, argi dago Arrankudiaga Zoio herri euskalduna dela, eta orduan guk gure proposamena da, hauek homologatutako zentroetan euskararen ikasketa doainak izatea, ezta? Bai, euskararen aldeko erabateko apostua da gurea, gure nortasun ikurra da euskararena, eta lortu dugu euskara udaleko lan eta zerbitzu hizkuntza izatea. Hori ja, kriston aurrera pausua da, azken urteotan lortu dugu hori,
Eta, euskara erabilpena dago kontu orain, erabilpena sustatzeko plana ere badukagu, eta euskara ikasteko laguntza mantenduko ditugu, edabide euskalduna bultzatuko ditugu, eta, udale ueman sartu gara, hori helburu bazen, baina berez helburua euskaraz bizitzea da. Orduen, ueman sartzea izugarrizko aurrera pausua da, hori azken baten tresna bata, benetan plangintzak egiteko, beste herri batzuetako esperientziak eskatzeko, eta ja uemarekin batera, hainbat egitasmoia maiganean ditugu. Gaineratzeko hori? Bai, diru laguntzaren inguruan, gure proposamena da, partida edo behar den dirua kurtsoak egiteko, kurtsoak herrikoei doaini izatea, eta gero Txutxi komentatu duena, ezta? Behin udalak euskararekiko zelako indarra hartu duen bere barne egitarauan, bikain ziurtagiria lor dezan, Eusko Jaurlaritzak ematen duen bikain ziurtagiria, azkenean dela, gauzak ondo egiten direla, ezta? Guk horre uemarekin burutuko duen elkarlanarekin batera uste dugu beharrezkoa izango dela, hor planteatzen diren egitasmoak gauzatzeko baita herrian euskara batzorde zabal bat antolatzea eta parte hartzea euskara batzorde horretan baita ere herriko elkarte eta talde guztiak, ezta? Eta hori ere gure proposamenetariko bat izango da datozen urteotan. Besterik? Nik uste dut euskararen inguruan akordioetara ailegatuko garela ziur gainera. Hor ditugu Aiaraldeako Euskalgintza Kontseiluak ere planteatu dizkigu hor konpromiso batzuk, eta guk hor orain arte ere konpromisoak hartu ditugu, eta ahalegin dukara betetzen, eta uste dugu justo gure udalerria nahiko puntuazio altuaz gelditu dela, eta aurrerantzean ere mantenduko ditugu konpromiso horiek. Eta amaitzeko, azken hitzartzean, zein mezu zabaldu nahi diezue herritarrei? Nire gustatuko litzaidake herritarrek guri konfiantza ematea, adin guztietako zerrenda daukagu, egon garenean gauzak ondo egin ditugu, Arrankudiaga Soio aurrera joan zan, eta Arrankudiaga Soio aurrera egitea nahi dugu, eta nik uste dut, aukera badaukagula, programa badaukagula, jendea badaukagula, eta gogoak ditugu, ezta? Arrankudiaga Soio aurrera joateko. Orduan, herriaren konfiantza eskatzen dugu, hori errealitate bihurtu dezan, ezta? Gure aldetik begira, EH Bilduko zerrendako lagunok uste dut oso ondo ezagutzen dugula herria, eta oso ondo ezagutzen gaitu herriak ere. Egunero lanean ari garelako guztiok, zerrendako guztiok, herrigintzako arlo desberdinetan, eta herriko elkarte eta talde guztietan. Maider Biristinaga eta biok errepikatzen dugu, eta orduen nola edo jarraipena ematen diogu aurreko kudeaketari, baina hortik aparte gero ni adinean aurrera noan arren, zerrendan jente gaztepila sartu da, eta horrek ilusio handia sortzen dit, eta horrek dakarbe bai udalgintzan lekukoa belaunaldi barri bati pasatuko zaiola, eta hori ez da. Eta, guk gure herria maitu dugu, Euskal Herria maitu dugu, eta eskerrekoak, euskara zaleak, feministak, ekologistak eta independentistak gara. Mila esker Urtzi eta Txutxi gaurko mahai inguruan parte hartzeagaitik. Sorte on danoi eta hurrengora arte. Esker, hori berdin.